Pandemia hasieratik datuik txarrena jaso dugu gaurkoen, 13 positibon berri eman digutelako, badirudi ez, Azpeitin, Aldezarin, foko bat lokalizatu dela, eta dagoeneko hasi dira neurriak hartzen, PCR probak iten hasi die, eta esan alde horretatik dei bat egiten deula ez, abuztun 7, 8 eta 9 Azpeitiko Aldezarin ibili zindanak proba horiek egiteko, eta esan hitzordu bat hartu behar dela, Azpeitiko anbulatorioa deituz, eta bestela Osakidetzak habilitatu du telefono zemakira. Egoera komplikatu baten aurrean aurkitzea, eta esan gaur ja Zumarra eta Azpeitiko anbulatorioko koordinatzaileekin bilerin deula, eta neurriak hartzen hasi gehala. Horietako bat, tabernaiekin adostuta, esan Aldezarko tabernak ixti erabaki dela, eta adinekun babesan inguruen, eguneko zentrue itxin da, eta esan bertako erabiltzaile ez da, zerbitzu hori eskainiko zaiola etxez-etxeko laguntza zerbitzun bitartez, adinekun egoitzan ere bizitak bertan behera utzi die, eta udaletxeko zerbitzuk ere bertan behera utziko ditugu egoeri hobetu bitartien, horien hartin ezan kiroldegile eta igerileku utxin ditugula. Eta oinez, inoiz baino momentu gorrin aurkitzen geha, danak ardura jokatzeko momentu da, herri bezala pentsatzeko, eta prebentzio neurriak zorrotz aplikatzeko. Eta zainazioen bezperan ez, dei bat egin genuen, ezan ez kanpotarrak Azpeitira etortzeko, eta honek komplikatu honetan, deia egiten dugu ez, Azpeitiarrak beste herrieta ez ateatzeko. Egoeri hobetzen danien, oker izango dugu hortako. Esan, norbea zaitzeko, norbea zaindu dezagun, eta hola herri zaituko dugu.